Mikel Gardoki Azpiro zil zutenetik 50 urte betetzen diren honetan, bere heriotzaren inguruan emandako bertsio ofizialak argitu gabeko galderez eta itzalez josita dirau. Uste dugu, badela garaia kasu honen gainean argia jartzeko eta erantzun gabeko galderei eusteko. Egia jakiteko garaia da. Tabernatik atera eta bat-batean alto la polizia. Korrika hasi ginean eta tiroka josi gintuzten. Mikel Gardoki batez ere, bala pila bat jaso zuten eta han bertan hil zen. Nik ordea sorte handia izan nuen tiro bakarra jaso baino. Atxilotu egin ninduten eta goizpen egoera ezarri zuten handik 2-3 egunean. Eta ondorio torturapean edukin duten 3 edo 4 aste espetxera eraman arte. Horrelako eta antzeko beste batzuk ziren gure garaiaztako bizimoduak. Bizikidetza modu demokratikoan eraikitzea da partekatzen dugun erronka. Baina horretarako, kudeatzaile berriek prepolitikoak diren konpromisoi heldu beharko liekete. Estatuaren bortxaren biktimak erasotzeari eta humilatzeari ustea. Aitortza ofizialik gabeko milaka herritarrei horretarako bidea ahalbidetzea eta memoria publikoaren politiketan jasaten dugun bazterketa eta diskriminazioa gehiago ez sustatzea.